Pasan el papel de la gorría, conforme. Berdin da, gorria, berdea, guztia. Zer? Pasen izan nahi du bandera gorria. Ezin dela! Itxaron! Solor lehiana. Pizka bainatu daiteke bai edo ez. Ez? Pizka. Ba, nazi dide. Bale, fuera. Ondo. Jasotzeko. Osa, gorria da orduan arriskutsu xamana, ez? Ja, afuera. Zer? Bai, barkatu, horrela. Ze kolore? Ze hori. Beste kolore bat. Eta zer esan nahi du. Bainatu daiteke? Bai edo ez? Gerriraino! Pasko esobe horrela nezituko. Beno, hala, gero arte ondo pasa. Gerriraino.